iniciando a colchão de rua pudermia. Hoy se estaba chariquetando pudermia. Ninguém vai me buscar, a la coche muda de una pedra do rio. Venga o sacerdote, con tu alteza y cidade da cerongue. Hoy suele día en la cuarta y de noia. Euskaltzaleok, zerbait bagara,
nekezia handi, sakon, eta etengabe duen, aurkako zaintza erraldoi baten emaitza gara. Gure memoria bizi eta gorpuzkoaren parte dira oraindik, egeko apitzea. Kono mitxetela, y
epai hauetetan lortzen dituen premisa faltsua. Lan eskubideak eta hizkuntza eskubideak elkarren kontrakoak direla, kontrajarrita daudela. Oso bestelako aretean, hauzia. Elkar osatzen eta indartzen duten eskubidea dira. Hizkuntza eskubideak bizimoduko alor guztietan gauza daitezkenean soilik bihurtzen baitira egiazko eskubide. Lanekoa barne. Gehiengo sindikalak sententzia hauen aurrean erakutsitako argudio irmoa horren froga. Berriro diot, honegatik guztiagatik diogu. Euskararekin bat, euskaraz bat. Eta berezik ilarria da, hau guztiak abamun honetan gertatzea. Izan ere, euskarak aurrera berria dituen erronkak izugarriak dira. Arestia dipetutan belaunaldiko zaintza sistema hori esker, bizirik eta noraneko iritsi zaigu euskara hogeita bat arren mende honetara. Baina inoizko, azkenerazio handira zaldatzen da egungo mundua. Eta ez dira makalak desafioak. Globalizazioaren aldaera muturrekoan eta bizimoduan digitalizazatu zaigun honetan, hizkuntzekin daukagun harremana aldatu egita. Hizkuntza nagusiak gero eta nagusiago, hegemonikoago. Mundua eta gugeu gero eta homogeneoago. Beste erabatea esan da. Hizkuntza nagusiak gero eta nagusiago. Gutxituak gero eta gutxituago. Ikusten ari gara nola ari diren Europa iparraldeko estatu txikiak beren hizkuntzen defentsan baliabide andana jartzen. Are, ikusten ditugu Deusko estatu handiak, Frantzia eta Espainia, Frantzitzaren eta Espainiaren babesiak inbertsio handiak egiten. Ikusentzunezkoetan, digitalizazioan, prestizioaren lanketan. Bestinguru honetan, euskal gintza askotariko eta zabalean, bada adostasun handi bat. Hizkuntz politiketan, jauzi bat egitea ezinbestekoa dela, etorkizuneko erronka guztia hauei behar bezala aurre egiteko. Jauzi bat behar dela hezkuntzan, eduen euskal duntzen alfabetatzea, ikusentzunezko eta kulturreko izpenerako baliabidetan, eremu sozioekonomikoaren lanketan, euskal herritar berriei behar bezalako hizkuntz harrera egiteko baliabideetan. Eta justu, tresneria berri horren beharra hain nabarmena denean, orain arteko harrer, ebasten ari zaizkigu. Hau guztia dela eta, euskal gintzaren kontseiluak ezinbesteko ikusten du akordio soziopolitiko berri. Oldarraldiaren aurrean, esia jarriko duenak ez ezik, euskarak eta euskararen komunitateak etorkizuneko erronkei aurre egiteko buruko zorua beratuko duten hizkuntza politika bideratuko dituena. Olatu bari, olatu errezioetan bari, dutxiko diona ez ezik, aurrera jauzieri eta euskararen biziberritzeak egun dituen erronkei erantzuteko moduko itun politiko eta soziala. Hain zuzen ere, akordio horretarako adostasunak bilatu eta lantzea da kontseiluaren konpromisoa. Euskal guztiok behar daitak bai gaitu. Etxetiko euskaldunak, euskaraz gerora jabetu direna, euskaltzaleak, euskaldun eta euskaltzaleak ez izan arren, hizkuntz berritasunaren eta biztasunaren daudena. Guztia, besteak beste, hemen zaudeten dena. Euskarari eta euskararen komunitateari bizirik eustea, geure buruei ez ezik, egungo munduari egin diezaioko egun ekarpen handienetakoa baita. Joera homogene izan zaie eta totalitario bakurren aurrean, bestelako tasuna, bizibarritasuna eta txukariko tasuna indartzea. Dudarik gabe, oinarri sozial sendoa ezinbestekoa da helburu hori egiteko. Euskararentzat eta
euskaren komunitatearentzat zoru sendo eta ziurra osatzeko. Baina duten ardura eta gaitasunagatik bereziki dei egiten diegu erakunde eta indar politikoei akordio berri horren parte eta bultzatzaile izan daitezen. Senonez, etorkizun oparo bat bermatzea helburu hartuta. Hasieran esan dut, gaur hemen, Oldarraldiaren aurrean esi bat osatu dugula. Baina harago joateko garaia da. Aurre egitetik aurrera egitera. Esi baten horrez, hau izan da gira etorkizunean zubi bat. Pertsonez pertsona, jendez jende,
Yeah.